Kaixo eta ongi etorri jakindunera. Gaur, arrazoi trigonometrikoak ikusiko ditugu 0-tik 360 gradutara. Ikusten dugunez, zirkunferentzia bat daukagu eta I ardatza eta is ardatza bere barnean. Zer da hau? Honekin, zirkunferentzia honekin, lortuko ditugu angelu guztien, sinu eta kosinuak ateratzen. Zer da zirkunferentzia hau? Zirkunferentzia hau, zirkulu goniometrikoa deitzen diogu. Eta zer dauka bere ezaugarrietan? Guk marraztuko dugun angelua, bere erpina zentroan izango du. Hau izango da gure angeluaren erpina, zentroa, eta guk marraztuko dugun angelua alde bat derrigorrez isa ardatzean izango du. Hau da, hau horrela marraztuko ditugu gure angelu guztiak. Hau lehenengo aldea izanik, eta bigarren aldea erlojuko orratzen kontrako noranzkoan sartuko dugu. Hau da, erlojua horrela abiratzen du, kontrako norantzkoan, horrela joango gara angeluak marrazten. Ikusten dugunez, zirkulua beste ezaugarri batzuk ditu, adibidez, 1 metroko erradioa duen zirkulua da, eta 4 kuadrikulatan banatzen du. Lehenengo kuadrikula, bigarren kuadrikula, hirugarren kuadrikula eta laugarren kuadrikula. Orduan, ze datu adierazi behar ditugu? Angeluak. Ardatz hau 0 gradu adierazten ditu. Ardatz hau 90 gradu adierazten ditu. Ardatz hau 180 gradu adierazten ditu. Eta ardatz hau 270 gradu adierazten ditu. Eta azkenik hau 360 gradu adierazten ditu, baina 0 eta 360 berdina izango da. Kasu honetan, bira oso bat 360 gradu dituelako. Orduan, hasiko gara angelu ezberdinak marrazten, eta ikusiko ditugu zeintzuk diren angelu batzuen eta beste angeluen arteko ezberdintasunak. Adibidez, esan dugu erlojuko orratzen kontrako norantzkoan marraztuko dugula. Gure alfa angelua marraztuko dugu lehenik eta behin. Eta marraztuko ditugu angelu bat kuadranteko ikusteko zeintzuk diren bakoitzaren ezaugarriak. Lehenengo kuadranteko angelua adibidez marraztuko dugu horrelako zerbait. Eta honi alfa dituko diogu. Hau alfa. Orduan, hau da guk adierazi dugun angelua eta orain jakin nahi dugu bere sinu eta bere kosinu. Orduan, nolakoa izango da bere sinu eta bere kosinua? Esan dugu zirkuluaren erradioa bat dela. Hau da, hemendik erditik ona, bat, eta hemendik ona, bat. Hau da, zirkularen erradio guztiak bat izango dira. Orduan, hori jakinda, orain lortu behar dugu sinua eta kosinua. Horretarako, gure bigarren aldea, erlojuko orratzen kontrako norantzkoan marraztu duguna, hartuko dugu eta referentziatuko dugu is ardatzera eta I ardatzera. Hau da, hemendik egingo dugu horrela, eta hemendik egingo dugu horrela. Bat ardatz batera eta bestea bestera. Orduan, guk dakigu hau bat neurtzen duela. Berdin hau, berdin hau. Orduan, zer gertatzen da? I ardatzetik gure angelua ebazten duen punturaino, gure kosinuaren balioa izango da. Hau da, hau, distantzia hau, alfaren kosinua izango da. Kosinu alfa. Eta isa ardatzetik gure angelua ebazten duen punturako altuera, gure sinu alfa izango da. Orduan, erpinetik eskumara joaten gara, kosinua positiboa izango da.
ondorioz, izatik gora joaten bagara, sinua positiboa izango da. Alderantziz izatekotan, hau da, i ardatzetik eskerrerantz joaten bagara, kosinua negatiboa izango da. Eta sinua izatik bera joaten bada, negatibo izango da. Orduan, egingo duguna izango da, kuadrante ezberdinen ezaugarriak adieraziko ditugu. Orain, lehenengo kuadrantean, jarriko dugu horrela, lehenengo kuadrantea, bigarren kuadrantea, hirugarren kuadrantea, eta laugarren kuadrantea. Orduan, lehenengo kuadrantean zer gertatzen da? Lehenengo kuadrantea. Lehenengo kuadrantea, ze ezaugarri ditu? Ze angeluak hartzen ditu lehenengo kuadrantea, 0-tik 90 gradutara. Honen graduak izango dira. 0 gradutik 90 gradutara. Nolakoa izango da kosinu guztiak? Berdin zait nire angelua ona edo ona joatea, gure kosinua beti positibo izango dela, beti ona mugituko dela. Hau da, eskumara mugituko da, ondorioz positibo izango da. Hemen izango dugu kosinu positiboa, eta sinua berdin zait, hemen. Beti gora joango da sinua. Ondorioz, gure sinua positiboa izango da. Orain joango gara bigarren kuadrantera. Horretarako beste angelu bat marraztuko dugu. Horretarako ezautuko ditugu, jarri ditugunak hobeto ikusteko. Esan dugunez, lehenengo aldea beti izardatzean kokatuko dugu. Eta bigarren aldea, erlojuaren orratzen kontrako norantzkoan. Behin, ezautu dugula, orain, gure beta angelua marraztuko dugu. Eta bigarren kuadrantean, adibidez, jarriko dugu. Eta hau, izango da gure beta angelua. Orain, beta angelua, egingo dugun izango da, lehen egin dugun berdina. Zer egingo dugu? Referentziatuko dugu is ardatzarekin eta i ardatzarekin. Ondorioz, i ardatzarekin horrela joango gara, eta is ardatzarekin bai. Orduan, esan dugu, i ardatzetik gure punturaino, kasu honetan ona izan da, kasu honetan nora mugitzen gara? Eskerrera. Orduan, hau izango da gure kosinu beta. Eta, orain, bere altuera izango da, esan dugu, itik altuerara, naiz gora edo bera, izango dela sinua. Sinu beta. Horiek izango dira, neurri horiek izango dira, gure angeluaren arrazoi trigonometrikoak. Baina, orain, gure taula beteko dugu eta konturatuko gara kosinua itik eskumarantz joan ezean, itik eskerrera joaten dela. Ondorioz, gure kosinua negatibo izango dela. Orduan, bigarren kuadrantean, nondik nora joango da? 90 gradutik 180 gradura. Bere kosinua nolako izango da? Berdin zait hemen edo hemen izatea, beti mugituko naizela i ardatzetik eskerrera. Orduan, kosinua beti negatibo izango da. Eta gure sinua, berdin zait non kokatza, beti isa ardatzetik gora joango naizela. Ondorioz, nire sinua positiboa izaten jarraituko du. Hurrengo angeloa. Beta bukatu dugu eta orain, beste angelu bat egingo dugu. Adibidez, ona. Eta deituko diogu angelu honi, deituko diogu, omega deituko diogu. Omega angelua. Lehen egin dugun moduan, referentziatuko dugu, nora? Isa ardatxera eta i ardatxera. Isa ardatxera. Hor daukagu. Eta orain, i ardatxera.
Esan dugu, itik gure puntura, distantzia hori kosinua izango dela. Ezta? Orduan, kosinio omega. Eta altuera, kasu honetan berantzi izango da sinua. Sinu omega. Orduan, konturatzen bagara, hirugarren kuadrantean sinua bera joaten da eta kosinua eskerrerantz joango da. Orduan, kasu honetan, biak nahi sinu nahiz kosinua negatiboak izango dira. Hirugarren kuadrantea joango da 180 gradutik 270 gradura. Eta kosinua negatiboa izango da eta sinua bebai negatiboa izango da. Eta amaitzeko, laugarren kuadrantean ikusiko dugu beste angelu bat marraztuko dugu. Angelu guztiak izendatzeko letra grekoak erabiltzen dira. Alfa, beta, gamma, omega, ezberdinak. Orduan, laugarren kuadrantea hau izanik, adibidez, ona bidaliko dugu. Eta gogoratu, ez dugu horrela egingo angelua. Angelua beti lehenengo aldea isa ardatzeko zuzena izango da. Eta gero, erlojuko orratzen kontrako noranzkoan beti, hau oso garrantzitsua da, beti alde honetatik erlojuaren orratzen kontrako norantzkoan egin behar du angelua, hau da, horrela. Eta honi delta deituko diogu. Delta angelua. Orduan, angelu honetan, bebai, beste angelu guztietan egin dugun moduan, referentziatuko dugu izardatxera eta iardatxera. Kasu honetan, izardatxera eta iardatxera. Vale. Ondorioz, izan dugu, izatik gure angeluraino, izan dugu gora edo bera, zer izango dela? Sinua, sinu, delta. Eta iardatxetik gure angeluraino, kasu honetan eskumaran mugituz, zer izango da? Gure kosinua, kosinu, delta. Konturatzen bagara, sinua berantz joango da, ondorioz, negatiboa izango da, eta kosinua eskumaran joango da, berriro positibo izango da. Ondorioz, marraztuko dugu eta ondorioak aterako ditugu. Laugarren kuadrantea. Nondik nora joaten da? 270 gradutik 360 gradura. Nolakoa da kosinua? Itik eskumara joaten denez, kosinua positibo izango da. Kosinu positibo. Eta sinua bera joaten denez negatiboa. Behen ikusi ditugula lau kuadrantetan angelu bat, ondorioak aterako ditugu. Ikusten dugunez, gure lehenengo eta laugarren kuadranteetan kosinuak positiboak izango dira. Hau da, itik eskumarako kuadranteetan, hau da, 1 eta 4 kuadranteetan, gure kosinuak positiboak izango dira. Ondorioz, itik eskerrera dauden kuadranteak, 2. eta 3. kuadranteetan, kosinuak negatiboak izango dira. Eta ondorioz, sinuak lehenengo eta 2. kuadranteetan, hau da, isatik gora dauden kuadranteak, sinu positiboak izango dituzte, eta isa ardatzetik bera dauden kuadranteak, 3. eta 4. kuadranteak, sinu negatiboak izango dute. Eta zirkulu goniometriko honekin, hainbat nahi ditugun angeluen erlazio trigonometrikoak, arrazoi trigonometrikoak lortu alditugu. Gogoratu, hau izan da guztia, sare sozialetan eta web orrian jarraitu jakindun.